Eta ongi etorri 2025ko martxoak 14ko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz gogotsu gerturatu gara gure estudiora. Eta 2025 honetako 9. irratsaioa dugu hauxe. Eta ohiko moduan, gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinuk teknikari lanetan, June. Eta gaztetxo hauen bidelagun mikrofonoaren beste aldean, ni neu, Tania gaituzue. Amarrak eta 5 dira, eta gaurkoan ere, esazutari lanak egiteko asmotan, eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 3. mailako Z-taldeko ikasleak hain zuzen ere. Egunon, neskamutilak? Egunon, nortzuk zeate? Matias? Julen, Olivia eta Marco. Bueno, eta beste gelakideak non dauzkagu zai? Kanpoan ez da? Bai. Beno ba. Eta tentean beste konpainia ona jateko onarekin ez dut gehiago arroba dago kantauri itxasoa nizuta zala nago txari da zuzte zurrekan anoa arroba dago kantauri Jada, martxoa erdialdean gaude, eta hotza bueltan datorrela ematen du. Asteburuan, zer nolako giroa izango dugun jakin nahi baduzue, entzun ondo Matias, Marco eta Oliviari. Beraiek emango bai digute, honen berri. Aurrera! Aurreko asteburua martxoan izateko eguzkitsua izan zen, eta temperatura oso altua izan genituen. Astearen hasieran eguraldi politarekin jarraitu genuen. Eguzkia eta temperatura altuak, baina astea aurrera joan ahala. Aldaketa nabarmena izan dugu. Temperatura jaitsiera eta euria gaur eguraldi nahasia izango dugu. Hau da eguzkia eta tarteka euria eta horrela mantenduko da asteburu osoan. Larun batean, 95 euria egiteko aukera dago, eta temperaturak 4 eta 11 graduen artean mugituko dira. Igandean, 90 euria egiteko aukera, eta temperaturak 3 eta 12 gradu bitartekoak izango dira. Zer den, onaino ekarri nauen
gaur jangelan zer dugu bazkaltzeko? Julenek gaurko jangelako menuaren berri emango digu. Aurrera. Lehenengo platera arroz txapiekin, bigarren platera bakailua labean piperradakin, bukatzeko fruta eta ogia, eta zeliakoek gaurko menu berdina izango dute. On egin, mila esker Julen. Zuek jangelan gelditzen zeate? Bai, jangelan gelditzen zeate, hitz egin mikrofonoia, bai, gelditzen gera jangelan? Zu ez, zu etxean goxo. Eta jangelan gelditzen zeatenok? Ni bai. Gaur gustatzen zaigu arroza? Arroza gustatzen zaizue? Bai. Eta bakailua? Bai. Primeran bazkalduko dezute gaur orduan. Eta postre zer daukagu fruta. Buah, ze goxua. Ze fruta gustatzen zaizue zuei? Niri zagarra. Niri marrubiak. Niri platanoa. Buah, eta zuri? Niri arandanoa. Eta zuri naiz eta etxean bazkaldu ze fruta gustatzen zaizu? Mandarina. Hola, ze goxuak. Bueno. Eta orain, badakizute zer datorren orain? Jarraian, txisteak eta asmakizunak. Gaurko honetan, irratia bete egin zaigu. Zenbat ikasle etorri zaizkigun txisteak eta asmakizunak kontatzea begira. Hemen daukagu, Desi, Lukas, Telmo, Hugo, Noa eta Mariana. Danak esan ditut? Bai. Sei ikasle gerturatu zaizkigu. Bete egin digute irratsaiako gela. Bueno, zein hasiko da? Zein hasiko da? Desi. Desi. Zu hasiko zea eta zerrekin hasiko zea? Asmakizunekin edo txisteekin? Txiste batekin? Bai. Venga, aurrera. Nola esaten da meses portugueses? Mesiu! Andereñoa esaten dio Jaimitori. Zergatik bota duzu leiotik bik boligrafoa? Aerobik egiteko. Amak Jaimitori. Zergatik bota duzu mobila leiotik? Mola bion jarri duelako. Ama, eskolan despistatu aditzen didate. Amatxori esan, ni bizilaguna naizela. Bai, txiste polita kontatu dizkigutenak. Eta orain asmakizunen txanda da? Bai? Venga, aurrera. Egalik gabe egan egiten dut, ahorik gabe txisto egiten dut, eskurik gabe ukitzen zaitut, eta ezin nauzu ukitu ez da ikusi ere, nor naiz? Ara, ze polita. Pentsatu egin beharko dut. Zeren niri ez zait okurritzen eserrez momentu honetan, igarrena. Balio du jateko, balio du ukitzeko, txaloeteko, eta nola ez, horiak pasatzeko zer da? Ara, hori ere. Pentsatzea jarri gaituzuean, oke? Ni behintzat, bai, pentsatu egin beharko dut. Bai. Eta orain uste musika datorla, ez da? Bale, oso da. Erdian, buruan utxunea, dena zurruntzean, xiltasunezko, bizitza bat, gela barruko, txokoako itzean, romantizatuz, pareten kanpoko, mundu ezberdinak, tantze intentzioz, zenbat sentsazio, gabezi lekzio, bi aldiz pentsatu, bi aldiz aldiro, gorputzean tiro, hitzek astiro,
nahi gabe hemen, nahi gabe berriro. Zenbat sentsazio, gabezi lekzio. Bi aldiz pentsatu, bi aldiz aldiro. Gorputzean tiro, hitzek astiro. Nahi gabe hemen, nahi gabe berriro. Naiz ni izango, espada erdizka, korapiotik arago, soka lepotikan, tautikan, mutxunetikat, ahotik ahots bat uruniakat. Beno, aldatu ditugu esatariak, beste 5 ikasle sartu zaizkigu. Bai, oso ondo. Eta orain uste dut albisteak datozela jarraian. Horretarako adi entzun behar dugu. Aritz, Anbar eta Telmok eman beharko dizkigute, baina itxin pixka bat. Saharako haurrak ekartzeko uda pasatzera, bi harrera familia behar dira. Lasarten interesatuta dagoena oporrak bakean, elkartearekin jarri behar dira kontaktuan. Orain zein dator. Maialen Txorraut piraguistak urteko lehen txapelketa lehiatu ditut Australian eta Pauen. Oso ondo. Ostadan Saskibaloiko junior taldekoek errendimendu zilar mailako taldeek garaipena erdietsi zuten. Urdin beltzek hasieratik hartu zuten aurrek 5-2 eta partidako zenbait momentuetan aurkariak markagailuak berdindu arren etxekoen zati errenta aditzea edo mantentzea lotu zuten garaipena erdietsi arte. Ara, eta albisteak eta gero? Asteburuko agendaren berri emango digute Maik eta Marenek. Ea ze plan polit ekartzen dizkiguten, baino itxoin. Zein hasiko da? Tasu zeintzea? Maren. Araba, aurrera. Manuel Lekuko ona kultur etxean larun batean bisonte masodontearen bila antzez lana izango dugu. Bostetan eta 6etan eta 10etan. Oso ondo, eta orain Maili, ze gauza gai dauzkagu aste bukaeran? Bai, Ea ba, aurrera. igandean zineman Flow un mundo que salva filma garko dute. Bostan eta 6etan eta 10etan. Oso ondo. Orduan, astebururako plan ederrak planteatu dizkiguzue. Oso ondo, eskerrik asko. Dijiste que decirme adiós, calles hundidas a mis pies, va a echarte en falta hasta la muerte. Yo bailando
Irati. Egunon, Soniak esan dit, azken hilabete honetan lan handia egiten ari zeratela gorputza eta zentzumenak ikasten. Horrela da? Bai. Eta orain zuk horren inguruan etzigengo diguzu, ezta? Bai. Aurrera ba. Gelan zentzumenak lantzen ari gara. Jada ikusmena landu dugu eta gauza oso interesgarriak ikasi ditugu. Adibidez, begia estali ditugu. Itxugoak nola sentitzen diren eta zen zailtasunak dituzte. Ulertzeko brailez idazten ikasi dugu eta orain entzumenarekin jarraituko dugu. Oso ondo Irati, galderatxo bat egin behar dizuet, 4. Zentzumenak landu dituzut, ezta? Bai. Eta baldakizute zeintzuk diren zentzumenak. Bai, zenbat daude? 5. Eba, a ber, 1. Ikusmena. Usaimena. Entzumena. Dastapena. Eta zein da 5. Ukimena. Hola, oso ondo dakizkizute, Oso ondo. Y dile a mi cielo que esto va a durar siempre. Perderme en tus brazos, dulce locura, tú mi droga más dura. Corazón de tango tengo, el cuerpo de jota y soy. Eta jarraian, beste geletatik iritzi zaizkigun grabaketak entzungo ditugu. Gaurko honetan, lehenengo A eta 4. B mailakoek bidali dizkigute. LH1-akoek Maialen Txorrauten inguruan informazioa emango digute. Ea, ze kontatzen diguten. Lagunok, bat agelakoa gara ezagutzen aldezue. Maialen Txorrau. Maialen Txorraut 1993 urteko. Martxoaren 8 jaio zen. Lasal teoria. Piragüista da. Eta 3 domino olimpiko irabazi ditu. 2012 urtean Londresen. Urrezko domina. 2016 urtean Rio de Janeiron. Frantsesko domina. 2020 urtean Tokion. Zilarrezko domina. Lasarteko polikidodegia bere izena jarri zioten. Kiroldegitik pasatzen. Pasarete. Begiratu praka. Eta bere izena ikusiko duzue. Abaneale! Ezagutzen altzen duten Maialen Txorraut. Agian, orain mezu bat bidaliko diogu, agian entzuten ari da Maialen eta jakin dezazula Maialen asko posten garela zure izena kiroldegian eukitzeaz, eta zu bezalako erreferente bat izateaz gure herrian. Jarraian, 4-bekoek bidali digutena entzungo dugu. Ze gauza duten gustoko eta zer ez kontatu digutela, pentsatzen dut. Horrela da, aurrera. Zer jartzen zaitu pozik? Txakurra izatea. Mendira joatera. Nire lagunekin egotea. Nire lagunekin jolastea. Margotzea. Nire familiarekin egotea. Piztinera joatea. Nire familiarekin jolastea. Futbola jolastea. Sakera jolastea. Parkera joatea. Marraztea. Nire familiarekin egotea eta marraztu. Parkur egitea. Paga jasotzea. Nire familiarekin hortatzara egotea. Eta zer jartzen dizu triste? Txakurra ez eukitzea. Animalia bat hiltzen denean. Norbait hiltzen denean. Gerrak egotea. Familiarekin ez egotea. Nire familiako norbait hiltzen denean.
familiarekin ez egotea. Lagunek alde batera uztea. Nire familiarekin urrutik egotea. Ni Georgiakoa naiz. Ara, zoriontsu izateko esan digute, ze gauza polita ez da? Bai? Eta zuei zerrek jartzen zaitu eposik, a ber. Niri egotea nire familiarekin. Oso ondo, eta zuri? Ni jolastea eta familiarekin egotea. Ni egotea nire familiarekin. Ni egotea nire familiarekin. Ze garrantzitsua dan familia. Ze garrantzitsua dan familia. Oso ondo, oso ondo. Eta jarraiean, aber ze tokatzen zaigu orain. Musika entzun da gero, denok jakingo dezute zer datorren orain, ezta? Bai. Pertsonai eskutua. Egunon, Maili? Egunon. Egunon, Maren? Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Bai. Pertsonaia eskutua asmatzeko pistak emateko prest zaudete? Bai. Bale, poliki eta banan. Aurrera. Lehenengo pista. Disneyko pertsonai bat da. Bigarrena zeinek eman behar dugu? Aurrera. Bigarren pista. Urdina da. Hirugarren pista. Modan dago eta arropa askotan bere marrazkia dago. Ondo. Laugarrena? Laugarren pista. Jabearekin egotea gustatzen zaio. Bosgarren pista. Adoptatua da. Norrote da? Itxoin, berriro entzungo ditugu pistak. Lasai. Ea, lehenengo pista, zein da? Mikrofonoari esaiozu. Disneyko pertsonai bat da. Urrengoa? Bigarren pista. Urdina da. Hirugarren pista. Modan dago eta arropa askotan bere marrazkia dago. Aurrera jarraitu bi gehiago? Laugarren pista. Bere jabearekin egotea gustatzen zaio. Bosgarren pista. Adoptatua da. Norrote da? Beno. Zaila jarri digute. Baina orain badakizute ze tokatzen dan? Aurreko asteko irabazlea zein den jakitea. Lehenengo, erantzun zuzena esan behar dugu. Baldakizute zein dan. Zai zamarra jarri zigutene, ni galdetzera joan behar izan dudet. Obelix zan, erantzun zuzena. Ea, hemen kutxan zerbait aurkitzen dugu. Eskua sartuko dute, ze jartzen du? Ze jartzen erantzun jartzen du, a ber. Hulk jartzen du. Hulk. Ba ez da Hulk. A ber, guazen begiratzea, ondo nastuko dugu, a ber. Ondo nastuko dugu. Ea ba, ze jartzen duen hemen? Obelix eta... Obelix, oso ondo. Eta zeinek idatzi du? A ber, zeinek idatzi du? Nora Dominguez. Marrazketa dana. Daukagu hemen Asterix eta Obelixen kriston marrazki polita, bai ez neskak? Bai. Begira ze polita. Bai. Ara. Bueno. Gogoratu, irratigelaren atarian kutxa berdea dugula eta atxeden aldi garaian zuen erantzunak bertan utzi ditzazkezuela. Astero, opari politak ditugu eta animatu zaitezte parte hartzera. Zorionak
da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Bukaerara ailatzen ari gara dagoeneko, baina oraindik gauza bat falta zaigu. Urteak aste honetan bete dituzten guztiak zoriontzea. Horretarako, zein etorri zaigu? Zeintzea zu? Iria. Eta zu kontatuko diguzu, aste honetan zeintzuk bete dituzten urteak? Bai. Aurrera ba? Aste honetan, asteazkenean, martxoaren 12an, lehenengo mailako keiraren urtebetetzea izan da. Eta listo. Aste honetan ez daude gehiago? Ba, zorionak esan beharko diogu ez da. Fuerte esango diogu zorionak. Zorionak! Ondo. Beno, eta konturatzerako iritsi gara irratsaio honen amaierara. Gustora egon zarete esasutari lanak egiten? Bai, gustatu zaizue? Bai! Galdetuko diogu Soniari, lasaitu zea Sonia? Bai! Urduri zegoen irakaslea, hemen Sonia daukagu bueltaka eta bueltaka, baina lasaitu egin da bera ere bai. Eta zuei, mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guzti hoi. Gogoratu, ostiraledo, goizeko 10:00 aurrera, 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Esasu Irratiko kanalean ere zuzenean bagaudela, eta irratsaioren bat berriro entzun nahi izan ez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubebikoitza.sasu eta gidoiazumaburu.eus atarian ere bagaude noski. Asteburu ona izan dezazuela. Gora gure hizkuntza eta gora euskara. Agur! Zatezki urtzera lo ezinak nagi, mamuak izara da itzakaragi, hori zilor lorden bati gotorleku bat dut bizkarrean.